Kaixo, ni Jon Estala naiz, nire konpainiako zuzendaria, eta, bueno, nire lanbidea 20 urte barru, esperot hobeto ikustea. Gaur egun gauzak ondo doia zenean, profesio edo lanbide oso polita eta baikorra da, eta gauza on eta altxor asko enbuten doztana, baina gauzak txarto doia zenean oso txarra da. Orduan, nik uste dut eta espero dut gure lanbidea prekarietatea atzera ustea eta gero ezta komunitate zendo eta indartsuago bat edukitzea. Denon arteko, helburu edo objektibo bat izan leike, edo da. Eta nik esango nahiko nuke, orain dela 20 urte, hau ez zela posible izango, gaur dakoguna, beraz, seguru eta argi dakot 20 urte barru asko hobeago izango dela, eta danok zoriontsuagoa izango garela. Así que nire prebizioa hori da, baikorra.